Gu oso pozik gaude, gaurko egunean etortzen garela herritarra batez ere umei ikusteko, haiekin konpartitzeko gure nahiak, gure zer haien pentsaerak eta oso pozik gaude. Bereziki eskatuko diegu mundu guztiai pixka bat arreta izan dezala, edo gogoa izan dezala, gaizki pasatzen ari denarekin, eta horren harira ni bereziki nire bihotza daukat aurten, guztiekin daukat, baina bereziki maderasko langileekin, gazako herritarrekin, eta kalean bizi direnekin, ezergabe bizi diren hoiekiko. Hori kenduta badakizu gure ohiko egin beharra dela euskara, euskal kultura, gure ohiturak, hori lantzea, jorratzea, gordetzea, eta gauza bera eskatzen diegu herritar guztiei, eta umeei ere, urrengo urteetakoa haiek direlako etorkizuna. Ni olentxero bezala konpartitzen dut gauza bera. Azkenean zer nahi dut nik egun hauetan? Umeak jolastea, gure hizkuntza egitea, kaletik paseatzea eta ondoan dugun pertsonei begiratzea. Zer behar duten, zer nahi duten eta gauza guztiak disfrutatzeko eta konpartitzeko. Aldi berean bebai, konturatu naiz, behintzat gure etxetik pasatu diren zenbait ume eta zenbait familia egun hauetan, eta oso pozik geratu gara, familia asko eta kontatu digute gauza konpartitzen direla, eta nik uste dut horrela jarraitu behar dugula. Konpartitzen, ondoan daukagun gure kezka guztiak adierazten, bai momentu honetan maderaseko langileekin hurbiltasun oso importantea behar dugula, eta gure aldetik bebai euskara beti presente izatea gure eguneroko bizimoduan.